gaude berriz ere arte eskolatik 3. tutoriala aurkezten. Aste honetan itzalak egiten ikasiko dugu, baina hasi aurretik ariketa bat burutuko dugu. Erabiliko dugun materiala, itzaletako arkatza 2 eta zorrozkiloa izango dira. Lehenengo tutorialean egin genuen marrazkiari egingo dizkiogu itzalak. Horretarako, orri batean gradualki zanpatzen joango gara arkatza. Hau da, hasieran suabe zanpatuz hasiko gara, eta pixkanaka geroz eta fuerteago zanpatuko diogu arkatzari beltza lortu arte. Jakin, berez, itzaletako arkatz desberdin asko daudela, B letra daukatenak hain zuzen ere. Era berean, karbontzilloa edo ikatza ere erabil genitzake. Hauek, arkatz, forma edo barran erabil daitezke. Baita grafitoak ere. Hauek, dena mina izaten dira, ez daukate egurrik, baina oso euskorrak dira eta kontu handiz erabili behar dira. Arkatzak bezala, B letrako zenbakien hitz daude. Existitzen dira baita difumino izeneko tresna batzuk, eta izenak esaten duen bezala, itzalak difuminatzeko erabiltzen dira. Hala ere, jende askok behatza erabiltzen du difumino moduan. Behin ariketa hau burutu ondoren, mapatxeari itzalak ematen hasiko gara prozedura berdinez. Lehenengo arkatza suabe zanpatu eta irudiak behar duen arabera iluntzen joango gara. Beraz, lehenengo ariketan egin dugun prozedura berdina marrazki honetan ikusiko dugu. Ia nola moldatzen zeaten. Aurreratzen dizuegu, helduentzako hurrengo tutorialean, hau da, 5. tutorialean, ariketa bera landuko dugula. Hau da, itzalak egingo ditugu berriz, baina kasu honetan, objektuak naturaletik marraztuko ditugu. Naturaletik marrazteak esan nahi du, objektua zure aurrean egon behar duela fisikoki.
jakin dezazuen baita, nahi duenak bere marrazkiak bidali ditzazkela kulturetxeko webgunera eta bertan zintzilikatuko ditugula. Helbidea zelaiaristi@gmail.com. Eta hurrengo tutoriala aurrei zuzendutakoa hain zuzen ere, herri bat margotuko dugu forma geometrikoen bidez. Ondo izan!